Vale. Arratsaldeon eta ongi etorri gaurko hitzaldira. Gaurkoan tituluan ikus dezakezu bezala, gaurko hitzaldian Bufe Euskadi aplikazio edo webgunaren inguruan izango da, vale? Eusko Jaurlaritzak garatutako aplikazio bat da. Beti bezala komentarioan atala daukazue zuen kezkak edo zalantzak idazteko nahi baizue, noizean behin begiratzen joango naiz eta zalantzaiek argitzen saiatuko naiz. Bueno, gaurko hitzarekin hasiko gara, bale? Lehen aipatu dizudan bezala, Mufe Euskadi, Eusko Jaurlaritzak garatutako aplikazio bada, bale? Alde batetik Android eta iOS sistemetarako app-a daukagu, bale? Bakoitzaren denda aplikazio denda horretan eskeratu dezakegu, eta bestaldetik webgune bezala ere badaukagu aukera erabiltzeko. Bertan daukazuen irakurriko zuet hasteko. Mufe Euskadi Eusko Jaurlaritzak sortutako app da, erabiltzaileak denbora errealean ibilbideak bilatzen gidatzeko. Haien beharretarago ikututa eta garraio publikoa ardatz hartuta. Autorik ez baduzu edo autoen erabilera murriztu nahi baduzu, Mufe Euskadi nabigazio aplikazio hau egokia da, bale? 4 hizkuntzatan aurki dezakegu, euskara, gaztelania, ingelesez eta frantsesez. Laburbilduz, Google Maps aplikazioaren kopia dela esan dezakegu, bale? Baina Euskal Herrian dauzkagun zerbitzu horiek nolabait kontuan izan da, bale? Eta zerbitzu horiek nolabait aipatuz, bale? Hemengo autobus zerbitzuak, tren zerbitzuak, metro zerbitzuak, bale? Orduan, zerbitzu horiek mapa batean nolabait ikus ditzazkegu, bale? Orain ikusiko dugu pixkat zeintzuk diren aukera horiek. Orduan, zeintzuk dira aplikazioen edo webgune honen ezaugarriak, lehen esan dizuen bezala, bale? Alde batetik web formatuan daukagu, bale? Baina telefono mugikorretan ere izateko aukera daukagu, bale? Android edo iOS sistemetan bakoitzan denetan lortu dezakegu, bale? Androiden kasuan, Play Storean eta iOSen kasuan, bere aplikazio dendan ere hor lortu dezakegu. Hemen ere, aipatu beharra dago, bale? 2 aukera dauzkagula. Alde batetik erregistro bat eginda eta bestaletik erregistratu gabe. Bale? Nire partez, erregistroak eta gomendatzen zuen, ze erregistro gabe, egia esan, gauz gutxi egin daitezke. Bale? Gauz gehienak behar bezala erabiltzeko, azkenean, zerbitzu honetan altan ematea eskatuko du, bale? Eta, azkenen hori da, izen ematea edo erregistratzea, bale? Hala ere, funtzio batzuk profil bat duten pertsonetzat bakarri daude eskuragarri. Mapa eta bilbideen planifikatzea errazago, kontsultatu ahal izango dituzu, alerta jaso eta gogoko bilbideak, kokapenak eta geltokiak, gordal izango dituzu, besteak beste. Bale, orokorrean gauza asko kontsultatu daitezke, baina ezin da, ezer gorde erregistroa ez badugu egiten, bale? Oda, favoritoak edo gordetzeko, horretarako ere, edozein aplikazioetan bezala, erabiltzaile batera lotuta dijoa, eta kasu horretan derrigorrezkoa izango da izena ematea edo erregistroa egitea, bale? Zeintzu dira aplikazioen funtzio nagusienak? Notiziak eta, errepideko notiziak eta horrelako gauzak ikus daitezke, bale? Notizia hauek edo datuak, bale? 5 minuturo eguneratzen dira, bale? Pixkat, daukagun egoeraren nolabait lehen eguneratzeko. Bestaldetik, garraio publikoko ibilgailuen kokapena, identifikatzeko aukera ematen du. Eta horrela jakingo duzu non dagoen zure garraioa denbora errealean. Bale, autobus, tren linea hauek aukeratzen ditugunean, begiratu ezakegu non dauden, bale? Kaso horretan ere, nahiko orientatiboa izan da, bale? Ez da guztiz reala izango, ze azkenean datu horiek enpresa berak dauzkate, eta normalean datu horiek ez dira publikoak izaten, bale? Baina, ordutegi finko batzu daukate, eta horien arabera, gutxi gora bera, jakin dezakegu non egon daitezken.
Vale. Bueno, hainbat ibilbide mota aurki ditzazkegu, vale? Edo nolabait bilaketa egiten ditugunean, Google Mapsen egiten dugun bezala, vale? Filtroak dauzkagu. Eta filtro horiek, vale? Egiten dugun bilaketa horren bide edo ibilbide horren filtroen artean, vale? Ibilbide azkarren arabera, merkeenak, vale? Filtro ezberdinen artean aukeratu dezakegu bilaketa hori egiteko, vale? Orduan, azkarrenak, merkeenak, oinezko tarte gehien dituztenak, edo aukeratzen den lehentasunezko garraio publikoa dutenak, bale? Hemen bakoitzak aukeratu bezala, bere beharren arabera edo aukeren artean, ze azkenen segunetan non gauden, aukerak desberdinak izaten dira, bale? Hiritan normalean aukera gehiago dauzkagu, adibidez Bilbo metroa daukagu, baina Gasteiz eta Donostin ez dago metrorik, Gasteizen tranbia ere badaukagu, bale? Donostin adibidez ez dago, bale? Eta herri txikitean ja oraindik desberdintasunak handiagoak izan daitezke. Beraz, tokiaren arabera, ibilbidearen arabera aukera gehiago edo gutxiago izango ditu. Vale, nola erabiliko dugu aplikazioa? Google Maps erabili baduzue, noizbait erabili duzue, oso antzeko da, estetikoki pixkat aldatzen da, baina orokorrean erabilpena berdina da, bale? Edo oso antzekoa. Horran, egin behar dugun lehenengo gauza da, gure ibilbidea erabaki, bale? Gero dinamika gainerako navigazio aplikazioen oso antzeko da, bale? Ebatzen izuen bezala. Aplikazioak zure helmugara iristeko jarraitu beharko dituzun urratsen gida zehatza eskaintzen du, hau da GPS-eko funtzio bezala, bale? Eta hurrengo geralekuan jaitsi behar duzunean, abisatzen dizu. Ondoren, erabiliko den garraioaren benetako kapena barne. Vale? Eta prezia barne. Prezia nik ez dut ikusi irabilizan dudanean. Vale? Baliteke kasu batzuetan agertzea, baina beste kasu batzuetan ez. Azkenean preziak ere aldatzen joaten dira, beraz. Preziaren ezaugarri hori nik ez nuke kontuan hartuko. Vale? Beste guztia, bai. Vale? Hau da, lehen esan dizuet Google Mapsen erabilpena denen oso antzeko dela. Vale? Beraz, Google Mapsen egiten dugun bezala, lehenengo bilbidea aukeratzen dugu, nondik nora joan nahi dugun, vale? Eta ondoren, sistemaren arabera, autobusa edo aukeratzen dugun ibilbidearen arabera, GPS bezala gidatzen joango zaigu, vale? Eta, autobusen edo metroaren kasuan adibidez, gure nolabait jisteko momentu iristen denean, gure geltoki hori iristen denean, jisteko abixetuko digu, vale? Hemen dokazue pixkat adibideaz. Kasu honetan iruditan ikusten duzuen adibide hori, webgunearen adibidea da, vale? Telefonotan edo tabletetan, pixkat ezberdin ikus daitezke. Baina, orokorrean oso antzeko izango da. Horran, ezkerra da dokazuen barra urdin horretan, menua daukagula esan dezakegu, hau da aukera ezberdinak, vale? Ikono ezberdinekin, eta eskubiko irudi txikienean ikus dezakezue, ubikazioko ikonora edo esploratzeko aukera deitzen diote horrei, gero favoritoena, lineak aukeratzeko aukera ere badaukagu, bale? Aukera ezberdina dauzkagu, baina basikona eta hasteko hasieragana, bale? Lehenengo ubikazioko ikono hori daukan aukera hori izango da. Eta bertan ikus dezakezue, nondik nora aukeratzen dugu, bale? Gutxienez 2 puntu jartzen dira, hasierakoa eta bukerakoa, nahi izan ezkero, puntu gehiago ere, gehitu daitezke ibilbideari. Bel hori bai, ordenak kontuan izan barra daukagu, ibilbidea egiteko garaian, bale? Ibilbidea aukeratu ondoren, lehen aipatu dan bezala, filtro batzuk dauzkagu, bale? Orduan, hemen eskubiko lehioan ikusi dezakezu adibidez, vale? Orain irten edo lehentasunak, vale? Aukeren artean horietako bat izaten da, noiz iritsi, noiz irten, vale? Horren arabera, berak ibilbidea kalkulatuko du. Ibilbidea, adibidez, gaur begiratu dezakegu edo antolatu dezakegu, bihar edo hemendik hilabete batera egiteko, vale? Kasu horretan, eguna ere aukeratu daiteke, eta horren arabera, berak kalkulatu egingo du. Oso epe luzera baldin bada, baliteke
trenbide, autobusen egutegi gaizki egotea batez ere, uda garaia iristen denean, hor egutegi aldaketak, zerbitzu aldaketak egoten direlako, bale? Ez dira zerbitzu kopuru berdinak egoten udan edo urtean zehar. Beraz, gazoiek ere kontuan izan behar dira. Ze, kasua eman daiteke agian behar bezala eguneratuta ez izatea. Beraz, normalean ono ongo dira, baina kontuan izan aldaketa egiten denean, egun gutxi batzuk agian arazoren bat egon daitekeela gauza horiekin. Bale. Hemen ikus dezakezue lehentasunen atala aukeratzen baldin badugu, lehentasunen artean beste filtro hau edazkagu, bale? Ibilbidea kalkulatzeko, ibilbide azkarrena, ekonomikoena, ibilbide gutxiago, ibiltzeko ibilbide gutxien daukana, bale? Eta gero garraio gure nolabait gure lehentasunak adierazten dizkigu, bale? Oinoz nahiago dugun, autobusez nahiago dugun, metroa nahiago dugun, bale? Eta horren arabera berak ere, ematen dizkigun aukera horiek, horien artean, nolabait guk aukeratutako lehentasuniek kontuan izango ditu guri eskaintzen duten ruta horiekin edo bilbide horiekin, bale? Ikusten duzu bezala, aplikazio egiteko garaian, Google Mapsaren oso antzeko da, mapa pixka desberdina da, bale? Mapa ikusteko formatu ezberdinak ere badauzkagu, eskubian beran daukazu ikona, ikona hori da aldatzen duena, bale? Zuma aldatzeko ikono horien ondoan. Beraz, hemen erabiltzeko nahiko simplea da, bale? Behin ezaugarriak adierazita, hau da, nondik noragoa zen lehentasunak adierazita, ibilbide xorta batzuk emango dizkigu, eta bien artean guk aukeratuko dugu zein erabili, bale? Bertan ikusetzakezue, kasu honetan, 3 ibilbide ezberdin eskaintzen dizkigu, denbora, bakoitzaren denbora, distantzia eta ezaugarri ezberdinak adierazten dizkigu, adibidez, lehenengo aukeran, 50 minutu izango dira bidaia, eta, hor dauzkagu, oinez, 4 minutu, gero autobusa hartuko genuke, gero berriro 8 minutu, oinez, bale? Eta data, etxetik atxaldeko 6:30, oda 7:00 gutxi atera, eta 7:00 iritsiko ginatzeke, bale? Eta kasu honetan prezioa agertzen da, esate dizuet prezioarena, baliteke kasu batzutan agertzea, beste batzutan ez, nik tabletean probatu izan duenan, ez eta agertzen, webgunean probatu ez eta agertzen, ezakit probatu dudana, kasualitatez nik aukeratu dudana, horretan ez daukatelako, edo prezioak aldatu dutelako, ezakit, bale? Beraz, prezioaren kontuarekin kontuz ibili, bale? Zera, ez dakit prezioa agertzen bazezu ere, horrela izango den. Nire sentsazioa da, ez dala oso eguneratuta egongo, bale? Baina, hori ezin dizuet ziurtatu, bale? Hemen autobusen artean, rutaren kodigo agertzen da, bale? Bigarrengo adibidean adibidez, gauza berdina agertzen da, 4 minutu oinez, kasu honetan minutu bat gutxiago, eta autobusaren linea, kasu honetan DC03 linea da, eta gero 14 minutu oinez, bale? Hau da oso laburluta, bale? Gero hauetako bat aukeratu ezkero, GPS-ko funtzio hori nolabait aktibatuko genuke, bale? Pauso guztiak nolabait erabiltzeko. Bale? Eta kasu honetan ikusten duzuena, lehen ere aipatu dizuet, bale? Filtroien artean bat lehentasuneko aukera geneukan, bestea orain irten, bale? Orain irten horretan, aukera ezberdinak dauzkagu, bale? Planifikatzeko garaian, orain, momentuan dauden aukerak eskaineko dizkigu, baina nahi izan ezkero, hemendik 2 ordurak ze aukera dauden ikusi nahi baldin badugu, orain irten aukera horretan klikatuko nuke, eta
ba, 2 ordu berandugo, ba, ez oin 7 baldin bada, ba, gaueko 9 ordua sartuko nuke, eta ordu hortatik aurrera dauden aukerak erakutsiko liguke, bale? Eta lehen aipatu dizudan bezala, alde batetik, noiz irten aukera hori horrekin kalkulatu dezakegu, baina baita noiz iritsi, bale? Hau da, noiz ordutarako iritsi nahi dugun gure amaierako toki horretara, eta guk eguna eta ordua adierazita, berak horren araberako nolabait bilaketa egingo du, eta ibilbide ezberdinak eskainiko dizkigu, nolabait ezaugarri horiek betetzen dituztenak, bale? Bale, bueno, zalantzarik ez daukazunez, aurrera jarraituko dut orduan. Bueno, beste aplikazionek eskaintzen dugun beste aukeratako bat albiste edo oharrena izaten da, bale? Ba, hau, adibidez, autobus linea batean arazoren bat baldin badago, bertan agertu daiteke trenbide liniekin berdin, bale? Arazoren bat baldin badago, abisu horiek bertan ikus ditzazkegu, bale? Beraz, ondo dago, bale? Azkenean, hau Google Mapsen aukera hau ez daukagu, hasiera batean Google Maps bezala erabiltzen dela aipatu dizuet, eta hori egia da, bale? Baina Google Maps edonorentzat nolabait oinarritutako aplikazioa da, edozein zerbitzutarako kotxearekin joateko ere bai, eta kasu honetan aplikazio hau zerbitzu publikoetara, bale, zuzenduta dago, bale? Zerbitzu publikoak erabiltzeko nolabait diseinatuta dago. Vale? Beraz, kontuan hartzen dituen gauzak, zerbitzu publikoko oharrak edo notiziak dira, vale, albisteak. Eta, gero, oinezko bidea baldin badago, horri nolabait afektatzen baldin badia ere, zer agertu daiteke. Vale? Baina orokorrean, zerbitzu publikoko gauzak izango dira, albisteak edo abisuetan agertzen diren gauzak. Vale? Bueno, beste funtzio batzuk lehen aipatu ditudanak, vale? Aplikazioak garraio publikoen lineak ikusteko aukerare ematen ditu. Zein garraio bide erabili nahi dugun aukeratu behar dugu, eta aplikazioak lerro guztiak bistartuko dizkigu, bisualki eta zerrenda batean. Hau da, hasteko, adibidez, kasu honetan, ez dakitze zeu geratzen duen ez delako ondo antzematen, baina adibidez aukeratuko nuen da, lehenengo zerbitzuaren edo enpresa zenezeko, bale? Renfe, Bilbo Bus, Bilboko metroa, Debus, bale? Konpainia. Hori aukeratuta, azpika aldean, hemen ezkerraldean daukazuen irudi hori, bale? Zerbitzu horren linea aukeratzen da, bale? Eta linea aukeratu ondoren, eskubiko irudiak kargatuko luke, bale? Eta eskubiko irudian ikusten den bezala, aukeratutako linearen geldialdiak agertzen dira, bale? Eta ordutegiak, beraz, horren arabera kalkulatu dezakegu noiz geratuko den zeta zein geltokitan, bale? Nahiko sinplea da, baina nahiko erabilgarria. Eta, bestaldetik, mapa erabiltzen dugunean mapa bezala, zerbitzu ezberdinak edukiko ditugu mapan, bale? Ikono ezberdinekin, ikonografia ezberdinekin. Eta, gauza tipikoak daudela esan dezakegu, bale? Farmaziak, ospitaleak, osasun zentruak, hondartzak, parke naturalak, aeroportuak, bale? Administrazio publikoko eraikinak, kulturguneak, turismo bulegoak, bale? Gasolindegiak, interesguneak esan ezazkegu, bale? Beraz, mapa bezala erabili daiteke batez ere hiritan, bale? Hiritan azkenean, ibiltzeko tarteatutan ondo tor daiteke horrelako aplikazio bat. Bale, labur bilduz, Euskadiko Google Mapsa dela esan daiteke, bale? Baina, lehen aipatu izan bezala, garraio edo zerbitzu publikoetan oinarrituta, bale? Zerbitzu publikoko zerbitzu hori bultzatzeko, bale? Zerbitzu publiko hauen ordutegiak, lineak
edozen hauekin zerikusia hauken edozen informazio, dena toki berdinean lortzeko aukera ematen digun aplikazioa da. Bale, eta aplikazioa alde batetik webgune bezala daukagu, bale? Baina baita telefono ezberdinetan instaltzeko aukera ere badaukagu, bale? Play Storean edo App Storean lortzeko aukera izango dugu Android eta iOS sistemetarako, bale? Bueno, mila esker gaurkoan hemen egotagatik, zalantzarik ez daukazute, hemen utziko dugu gaurkoz, bale? Eta hurrengo hitzalditan ikustea animatzen zaituztet. Uztailean oraindik beste 2 edo 3 hitzaldi geratzen zaizkigu, eta abuztuan zehar ja ez ditugu hitzaldiak egingo, bale? Irailera arte, irailean berriro bueltan egongo gara hitzaldi berriekin, bale? Eta gai berriak jorratuz. Bale, zalantzarik ez daukazutenez, hemen utziko dugu, bale? Mila esker berriro ere, hemen gurekin egotagatik, eta hurrengora arte. Agur!